Naiara Arnedo Castro! Ai... Ez dakizuen, edo nola enteratu zareten, baina asteburu hontan, udaberrian sartu gara. Niri oso garbi geratu zain Instagrameko historiak ikusita. Hori txapa. Baldago Euskal Herrian zea maizen abestia igo ez duen pertsonen bat. Ze garbi ez bazaizue geratu. Negua joan data. Hori bai, gure Euskal Herri maite hontan, kantu hau kantatzeari uzteko, ekainak iritsi behar du. Bueno, hori, eta Andonia Izpurubi eta Pello Zabalei permisua eskatu. Bueno, udaberria iritsi da, eta lehenengo eguzki izpiak ikusi orduko batzuk txankletekin ateratzen dira kalera. Benetan, martxoan txankletekin. Gainera, jende hori hainbeste emozionatzen da, ez dituztela hanketako atzazkalak ere mozten. Ez ere bakarrik. Aurrekoan, enekien Siberian edo Karibean nengoen. Alde batera begiratu eta hor, emakume bat, ona motza, manga motzetan zegoen, freska. Beste aldera begiratu, 2 metrotara, beste emakume bat, bufanda, plumiferoa, txanoa, fresko. Eskiak bakarri faltatzi zaizkion. Eta ni hortxe, eskularruak eta sandaliakin. Moderna. Bueno, iritsi da, bikini operazioa. Dieta eta kirola. Lehenik eta behin, dietak. Zerbait hartzera joaten naizeneko aldaketa. Neguan, tortilla patata pintxua, tardo beltza, tabernan. Udaberrian, tortilla patata pintxua, tatxakolina, tabernako, terrazan. Bigarrenik, kirola. Egunero. Baina egunero, nire lagun batekin urrengo egunean uliara igotzeko hitz egiten dut. Badakizue bidea, lehenengo zubia zeharkatu, Kursala, Zurriolako hondartza, Mariaren bihotzeko aldapa igo, Uliako dondorrera iritsi, pare bat fruitu lehor jan, Instagramerako argazkia, que no falte. Hashtag, Ulia, hashtag, mende vuelta. San Pedrora jetxi, trintxerpe pasa, Uliako inoiz biziko naizen bilak mirestu, eta saguesen bukatu. Guau, Nire errealitatea. Lehenengo zubia zeharkatu, Kursala, Zurriolako hondartza, eta sagues. Sagueseko tabernako terrazan. Tortilla patata pintxua eta txakolina. Eta bikini operazioa amaitzeko ze falta zaigu? Bikini berri bat? Zein da prozesua? Betiko dendera joan, bikini modelo berriak eskatu, betiko taila hartu, edo bat txikiagoa, eta aldageletara. Ordaintzeko orduan, aurreko urteko taila bat handiago eskatu, ordaindu eta txera. Pozik. Udaberrian natura esnatu egiten da, hori denok dakigu. Eta mendizaleok, txampona, patrikan hartu eta horgoaz, kunkua entzutera. Urteak daramatzat txorrada hori egiten. Eta horten pentsatu den, Naiara, kambia de taktika. Hona hemen nire taktika berria. Hilabeteak daramatzat beste lagun batekin bonolotoa erosten. Bonolotoa San Pankratziari jarri, bonolotoa biok daukagun matrioskan sartu, bonolotoa oparietako paperean bildu, lazito eta guzti. Ez da jarritakoa ere. Orduan pentsatu den, Naiara, bonolotoa hartu eta mendira, Mari Carmen, oraingoan, bai. Eta honekin amaitzeko, udaberriak duen beste datutxo bat emango dizuet. Larun batean, antzerkiaren nazioarteko eguna da. Hemendik nire zorion eta indar guztiak bidali nahi dizkizuet antzerkia posible egiten duzuen guztioi. Eta ez hori bakarrik, larun batean nire urte betetzeguna da. Oparia egin nahi didatenei, gauzatxo bat. Beti taila bat handiagoa. Eskerrik asko.